Arratsalde on guztioi, ongi etorri. Emakunderen izenean eskerrak eman nahi dizkizuet, gurekin bat egin duzuelako. Garbira pasatzeko oharrak, hauxe izenburu orokorra, gogoeta ziklo honi jarri dioguna eta jadanik 3. saioan gaude. Maiatzaren 14an ekin genion, zaratatxo bat sortu zaigu, barkatu jazue. sartu beharret ziren zaratak. Esaten ari nintzen, eskerrak emanez hasita, hemen bat egin duzuelako gurekin, eta 3. ziklo honetan ere gurekin zaudetenoi bereiziki eskerrak. Maiatzaren 14ean ekin genion gogoeta egiteari, COVID-19ak eragindako egoera berri honek maila desberdinetan eragiten dizkigun gogoetak partekatu egin nahi ditugulako. Biolentziaren ertzak eta osasun inpaktuak aztertu ditugu saio banatan, eta gaur mugimendu feministen ahotsak bilduko ditugu. Laster 3 hilabete izango dira hankaz gora jarri zitzaigula ohikotasuna, ez diogu normaltasuna esango, birusa baino lehen ere normaltzat hartu ezin ditzakegun makina bat desberdintasun eta inekidade bazeudelako. Edonola ere onartu beharra dago egoera erabat berri, ezezagun eta korapilatsuaren aurrean gaudela. Batzuek esaten dute guztiz disruptiboa izango dela. Krisi perfektuaren paradigma beste batzuen iritziz. Norberaren osasuna eta osasun komunitarioa ukitu dituenak, baita ekonomia eta haren euskarri diren faktore ezkutuak. Nordaki, agian betirako ukitu ere egin ditu honek. Honen aurrean erantzuna aurkitzea ez da erreza, eta ere zailagoa dirudi iraungo duten erantzunak aurkitzeak. Emakundek gogoeta egin nahi du gai honen inguruan ikaspenak elkarrekin partekatzeko, ze gogoeta partekatua izatea nahi dugu. Gaitzak ondorioak utziko dizkigu maila guztietan, eta elkarrekin hausnartu nahi dugu nola eragiten ari den gizon eta emakumeen arteko berdintasunari dagokionez. Genero ikuspegia txertatzen ez bada, berrosatze fase honetan, berdintasunean atzera egiteko arrisku handia dagoela ohartzen dute ahots askok. COVID-19 krisiak agenda eta lehentasun politikoak aldatu egingo ditu, politiko eta sozialak, eta politika publiko guztiak berbideratu egin beharko dira. Eta beren lehentasunetan genero ikuspegiarekin erantzutea proposatzen dugu, hori gabe inboluzio arriskua baita. Mugimendu feministaren ekarpenak jasoz, gero garbira pasatuko ditugun, ohar hoiek osatu egingo ditugu beraz, gaurko saio honetan berehala, emango dizkizuet parte hartzeko xehetasunak, eta baita ere denbora kudeatzeko mekanismoak, ekin baino lehen ongi etorri eta eskerrak eman nahi dizkiot, Emakundeko zuzendari nagusiari, Itaskun Landaidari, arratsalde on Itaskun. Arratsalde on Pili. Arratsalde on guztioi, ongi etorriak, garbira pasatzeko oharrak izeneko ziklo honen ekitaldi berri batera. Zikloaren bidez, COVID-19ak berdintasunean duen eraginari buruzko eztabaida eta hausnarketa partekatua sortu nahi dugu. Dakizuenez, jardunaldi hauetan hausnarketa zabala egiten ari gara, aditu ezberdinekin, COVID-19aren krisiak berdintasunaren alorrean dituen ondorioen inguruan eta hauei aurre egiteko estrategien inguruan. Ekarpen guzti hauekin, Emakundetik egiten ari garen lanean sakontzeko. Jardunaldi hauetan ikusten ari garen bezala, pandemia honek emakumeengan eta gizonengan eragin desberdina du, bai eta ekonomia, gizarte eta familia ondorio desberdinak ere. Hori dela eta argi daukagu genero ikuspegi intersekzionala aplikatu behar dela krisi honetatik irteteko plangintzan edo bide horrian. Izan ere, krisi honek lehendik ere egiturazko ezberdintasunak zirenak areagotu egin ditu eta. Aurreko solasaldietan emakumeen kontrako indarkeria matxista eta emakumeen osasuna gaiak jorratu ditugu. Gaurkoan, krisi honen testuingurua aztertu nahi dugu feminismoaren ikuspegitik eta horretarako mugimendu feministako kideen partaidetza dugu gaur. Eskerrak eman nahi dizkiet, lehenik eta behin
Josune Oiarbideri, Forum Feminista Maria de Maestuko kideari, Maider Silbetiri, Plasandreko kideari eta Josebi Iturriozi, gure gonbidapena onartzeagatik. Solasaldi honetan, testu inguru honetan, mugimendu feministak planteatzen dituen aldarrikapenak eta ekintzak hobeto ezagutu nahi ditugu, aztertu eta eztabaidatu zikloaren helburuari helduz. Beti da beharrezko elkarlana, baina COVID-19 ondoriozko krisi honen aurrean, inoiz baino argiago ikusten dugu elkarlana behar dugula egoera berri honek aurrean jartzen dizkigun erronkei erantzuteko eta erantzun horretan genero ikuspegi intersekzionala txertatzeko. Eskerrak beraz, mugimendu feministako 3 partaidei, Pilar Kaltzadari beti bezala solasaldi hauetan bere laguntza eskaintzagatik, eta baita ekitaldi hau posible egiten duzuen lantalde osoari. Espero dut, ziur naiz, solasaldi aberasgarria izango dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko, eskerrak zuri Itzaskun, eta, prest gaude, gero garbira pasa beharko ditugun oharrak jasotzen hasteko, berehala aurkeztuko dizkizuet mai ez den, mai inguru honetako kideak, baina aurretiko harparea. Daukagun denbora ongi neurtzen eta erabiltzen saiatuko gara, eta 8 laurden gutxiagotan amaitzea kalkulatu dugu. Beraz, ordubete eta 45 minutu ditugu hitz egiteko guztira, Emakunderen gonbidapena onartu duten adituekin, eta zuekin, izan ere, zuek ere parte hartzea nahi genuke. Saio parte hartzailea izan dedin, zuen ekarpenak ere jaso nahi ditugu, eta horretarako ondoko telefono zenbakia hartzazue, uste dut bean ere jarrita duzuela, 600 zazpi zazpi bat bost bat bi da zenbakia, 600 zazpi zazpi bat bost bat bi, eta bai WhatsApp zein Telegramen bitartez, saioaren amaieran jasoko ditugun zuen galderak emango ditugu, neuk helaraziko dizkiet parte hartzailei, eta gogoratu ere bai, horre futerrean edo oinean badaukazuela formulario modukoa, zuen ekarpenak, besterik gabe, bidali edo igorri ahal izateko. Esaikuzue beraz, emisio lehioaren azpian dagoen galdetegi horretako gaiak jasotzeaz gainera, 600 zazpi zazpi bat bost bat bi zenbakiaren bitartez, WhatsApp eta Telegramen entzuten egongo gara. Hemen jasoko dugu guztia, eta gero garbira pasako dugu, baina gaurko saioan zehar ere garbira pasatzen lagunduko digu Mirian Artolak. Berak akta jasoko du, baina akta bisuala izango da. Aurreko saioetan gurekin bat egin duzuenok, badakizue zein ongi biltzen dituen ideiak eta zein ederki bihurtzen ditu irudi. Miri, bertan zaude, ez da? Bai, hementxe nago, prest. Mirik jasoko dizkigu bere irudien bitartez, hemen azaldutako ideiak gero ikusi ahal izango dugu, bere oharrak nolakoak diren, gero geuk ere oharrak hartu egin beharko ditugulako. Baita ere, zein hizkuntzaren bitartez jasotzen ari gara, zuen pantailan ikus dezakezue, eta nola ez, eskerrak eman nahi dizkiet, Arabako Gorrak elkarteko Ainitze eta Seilari. Luzamendutan galdu gabe beraz, iruditzen baldin bazaizue, goazen arira. Eta banan aurkeztuko dizkitzuet gonbidatuak. Josune Oiarbide, Maria de Maestu, Forum Feministako kidea da, esan gabe doa taldea intzindaria dela, askok ezagutu eta baloratzen dugu ikaragarria egindako lana. 1988an sortu zen taldea, eta aparteko lana egin du gizarteari begira, eta erakundeekin batera lan eginez. Berdintasunaren gaian eskumenak dauzkaten erakunde guztiekin egiten dute lan, eta askotariko ekimenak bultzatzen dituzte, sentsibilizazio lana ere egiten dute. Bere helburua baita, emakume eta gizonen arteko berdintasun erreala duen gizarte bat lortzea. Mila esker Josune, gurekin izateagatik. Bai, arratsaldeon. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko lehen da bizi emakundeari, ziklo hau antolatzeagatik. Nik 2 aurrekoak ikusi ditut, erabat interesgarriak izan dira, eta
nahiko nuke hau ere ikusen entzulentzat interesgarria izatea. Zalantzarik ez dute, hala izango da, eta ja aurrekoak ikusi baldin badituzu dinamika ere ondo ezagutzen duzu, eta entzuleak ere, edo ikusleak ere esaten ari zaizkigu mezuen bitartez animoak ematen. Maider Silbeti, Plaza Andreok taldetik datorkigu, emakumeen plataforma politikoa da, ekarri handikoa, berau ere aintzindaria, 1983an sortu zen, Donostiako bi talde feministetatik abiatuta, talde feminista independentea, eta emakumeen asanblea da. Beren lanaldi edo bizitzan zehar aurretik antolatu gabeko emakume feministak sartu dira, gaur egun Gipuzkoan alderdi politikoetatik bereizita dagoen talde feminista bakarra da. Maider, eskerrik asko zuri ere eta arratsaldeon. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik, eta Josunek esaten duen bezala, espero interesgarria izatea, ez da? Aurreko biak ere ikusi ditut, eta nahiko dinamikoak eta formatoa eramangarria, entzungarria eta jarraigarria da naiz eta sarean izan, eta bueno, arratsaldea ondo eta gustora pasatzen dugu. Ia biribiltzen dugun honekin ere, eskerrik asko Maider. Eta Josebit Urriotz, militante transfeminista. Hain justu ere, Plaza Andreok plataforma politikoan hasi eta 2000 urtean Medea kolektibo transfeminista sortu zuen, beste lankide batzuekin batera, plantamendu eta diskurtso transfeministak Euskal Herrian ere txertatzeko. Josebe, ongi etorri, arratsaldeon zuri ere? Eixo, arratsaldeon, da, beste ekideek esan duten desira berak, eta ia berrondo pasatzen dugun arratsalde honetan, da, eskarrik asko gonbidatzeagatik. Mila esker. Ia ondo pasatzen dugun, eta ia garbira pasako ditugun zirriborro horien zerrenda asko luzatzen dugun, dena behar izango dugu, eta lehenengo pausua nahi nuke egin, eta hala proposatzen dizuet, diagnostikotik abiatuta, ez da? Aipatu dut hasieran, COVID-19aren krisi honek agenda eta lehentasun politiko eta sozialak aldatu egingo dituela. Jadanik aldatzen ari direla ere esan liteke, ez da? Aditu guztiak hartzen digute pandemia honek emakumeengan eta gizonengan duen eragina desberdina dela, maila guztietan, ekonomian, gizarte, familia ondorio desberdinak dituelako. Beraz, genero ikuspegi intersekzionala aplikatu behar dela azpimarratzen zaigu, azterketan, lehendik zeuden egiturazko desberdintasunak areagotu eta larriagotu egin daitezkelako, edo larriagotu direlako jadanik. Labur, nahita ez, baino faktore batzuk behintzat bai hartu beharko ditugula kontuan iruditzen zaigu. Esate baterako, emakumeek osasun eta gizarte zerbitzuetan duten ordezkapen maila oso altua dela. Emakumeak direla osasun eta gizarte zerbitzuetan lan egiten dutenen 60% gutxienez. Ez da ahaztu behar gainera kolektibo horretan eragin duela birusak gehien. Emakumeak dira, gainera, konfinamendu osoan lehen lerroan egon diren sektoretako lanean egiten dutenak. Elikadura merkataritzan, garbiketa zerbitzuetan, egoitzetan, etxeko langileek eta zaintzaileek beren gain hartu dituzte mendeko pertsonak zaintzeko lanak, eta horiek ere nagusiki emakumeak dira. Etxeko lanak eta zaintza lanak areagotu egin direnak eremu pribatuan emakumeek hartzen dute, beren gainean lan honen zatirik handiena, egoera larriagotu egin da gainera, ikastetxeak itxi egin direlako, telelana zabaldu egin delako, eta honek guztiak areagotu egin du, esan dezagun, gainkarga. Kontuan hartu behar da ere, ondorio ekonomikoei dagokienez, emakumeek pairatzen dutela laneko pobrezia eta prekaritate handiena. Egoera honek krisialdiari aurre egiteko abiapuntuko egoera eskasa edo okerrean jartzen gaitu. Gehien sufritu duten sektoreak, esate baterako turismoa, ostalaritza, oso sektore feminizatuak direlako. Eta sektore horietan eragiten duten bestelako faktoreak ere, kontuan hartu behar dira aldi baterako lanak, lan partzialak egotea, ezkutuko ekonomia, abar luze-luzea. Gero, beste hainbat arlotan etxeko langilei zer gertatzen zaie, sexu langilei zer gertatzen zaie, prostituzioan diharduten emakume arrazializatu eta migratuei indarkeria aipatu dugu baita ere saio honetan, LGTBI pertsonak, konfinatuta baino gehiago pilatuta bizi diren pertsonak, makina bat galdera daude,
bakar batzuk bakarrik aipatu ditut, faktore horietako batzuk, seguru gehiago azalduko direla saio honetan, eta abiatzeko galdera bana, edo hitz txanda bana eman nahi dizuet, Josune Oiarbiderekin hasita iruditzen baldin bazaizue, begirada feminista une honetako argazkiaren gainean. Argazki aldakorra bada ere, gaur egungo argazkia har dezagun eta jar diezaiogun, Josune, begirada feminista hasteko. Mikrofonoa mesedez, Josune. Orain. Orain. Zuk ondo esan dezun bezala eta Izaskunek ere bai uste dut, krisialdi honek ez du berdin eragiten emakumeei eta gizonezkoei. Eta ez du berdin eragiten zeren abia puntu ezberdina delako eta bakoitzaren situazioa ezberdina delako. Baina honek ezberdintasun horiek lehendik eta aspalditik datozenak areagotu egiten ditu. Areagotu egiten ditu zeren krisi hau ez da, osasun krisi bat da, baina ez hori bakarrik da krisi ekonomikoa eta krisi soziala. Ze gertatzen da? Krisi ekonomikoki emakumeen egoera okerragoa da, beti okerragoa da, beraien lan baldintzak diferenteak, okerragoak, prekarietatea, aldi bateko lanak, beraiek hartzen dituzte ordu murrizketak, estedeziak eta abar, zeren hor zaintza lanak eta etxeko lanak gurutzatu egiten dira. Eta horiek gurutzatzen direnean emakumeak gehienak behintzet, askotan, lehentasuna horri zaintza lanai ematen die. Zeren, emakumeak beti, gizarteak rol hori eman digu, baina horri amatasuna gehitzen badiogu, orduan ja, edo gizarteak neurri bereziak hartzen ditu, edo bestela beti hor, ez dakit, zirkulo bizioso esaten da nolako baten sartuta gaude eta hortik irtetzea, baina nik uste dut COVID hau dela eta orain egiten diren eta egingo diren analisi guztiak, pronostiko guztiak eta hartuko diren eta hartu behar diren neurri guztiak ezinbestekoa da genero ikuspegitik begiratzea eta begirada feminista bat izatea. Ezinbestekoa da. Bestela, hartzen diren neurriak ez dira mundu guztiarentzat, gizarte guztiarentzat egokiak izango. Eta gizartea emakumeok eta gizonezko denok osatzen dugu. Pertsona guztiok osatzen dugu. Baina bakoitza individualidadea gea, orduan denontzat behar da ikuspegi hori eta beharrezkoa da, ezinbestekoa da. Ikuspegi feminista hori izatea. Lehen begiratu honetan, nabarmen ageri zaiguna da abiaburuko desberdintasunak ez dituela krisi batek konpontzen. Zaildu edo larriagotu egin detzakela egoera eta abiaburuko desberdintasun horiek bideratzea ezinbesteko pausua litzatekela aurrera begira jarraitzeko. Maila desberdinetan ikus daiteke hori, Maider, zure begiratua ere nahi nuke honen inguruan argazkia, momentuz argazkia aterako diogu, gero etorriko da bideo sekuentzia osoa, baina momentuz argazkia aterako diogu. Bueno, esan dezun bezala diagnostikoen inguruan hitz egiten ari gea ez da, eta, apirilaren lehendabiziko astean edo hortxe, Euskal Herriko Koordinadora Feministak ateratzen dokumentua justo bizitzak herrigunean izen burua duen dokumentua, eta azkenean diagnostiko bada, ez da, ze gertatzen. Diagnostikoa azken finean, diagnostikoaren aurretik badago beste pauso bat, oso garrantzitsu horitzen zaidana, dela arazoa ikustea edo arazoa azaltzea, ez da? Eta hori, alabeharrez, gaur egun hori
ikuspuntu feminista batekin egin behar da. Egiten alizateko diagnostiko feminista bat, arazoaren untziatu behar dugu, definitu behar dugu, ikuspuntu feministatik egin behar dugu. Eta diagnostikoak hori ere barne hartzen du. Lehendabiziko diagnostiko bat da, datuak daude, baino baita ere, behin eta berriz, beratal ezberdinetan esaten dana, aurrerago osatu ahal izango dela, jasotako informazioarekin edo egindako ikerketetakin. Orduan, niri oso garrantzitsua iruditzen zait, justo krisi, azkenean zaintzaren krisi honetan, hasierako asteetan, nola mugitu den mugimendu feminista eta diagnostiko bat, aurrez arazoa definitu eta diagnostiko bat atera duen. Eta hor garbi esaten da, azkenean, hemen zaintza politiko publikoak beharrezkoak dira. Diagnostiko osoa zeharkatzen duen hildua da horren beharra, eta baita ere denboraren kudeaketa politika publikoak. Igual hori aurrerago gure proposamenekin edo pixka bat azaldu gal izango dut, baina hor geratzen da, ezta? Orduan, diagnostiko honek eta arazoaren definizioak zer ekarri digun, orain arte esan duzuen bezala, nola ezberdintasuna, diskriminazioa eta bortizkeria egiturazkoa dan, eta honek zertara garamatza, pixkat kritikoak izan barria, eta galdetu behar diogu gure buruari berdintasun politikek zer aurreratu duten, zer egin duten, zer noraino iritsi diran egiturazko ezberdintasun bortizkeria horiek, ez baldin badia izan gai izan horiek pixkat mugitzeko aldatzeko, ez da? Zatik, berdin gaude, okerrago gaude, okerrago egongo gea guzti hau pasatzen da. Baina egiturazko diskriminazio bortizkeri honek uste digu panorama oso latza batetik, esan dugun bezala, prekaritate ekonomikoa dago, emakumeek pairatzen dutena gehien, baita ere esklusio soziala, ez? Eta hor, osasunean lanare dian emakumeak daude, garbitzaileak daude, supermerkatuetan, kutxazainetan dauden emakumeak daude, baita ere zaharretxeko langileak emakumeak gehienak, etxean lana egiten dutena bai ordaindutako lana eta bai ez ordaindutako lana. Orduan, esklusio ekonomiko honek eramango gaitu, seguna, esklusio sozial batetara, ez da? Gure ardura beste bat izango da, bizi irautea, eta orduan, parte hartze edo aldarrikapen sozialetik, pixkat aldentzeko arriskua hor dago, jendeak edo nola ikusten ditu emakume horiek, ez da? Baita ere, esklusio sozialaren hildo edo arista ezberdinak. Bestaldetik baita ere, kolokan jartzen dira hiritartasun eskubideak, eta hauek baita ere emakume migranteentzako, hauek errekonozitzeko zailtasunak orain, COVID-a bukatzen denean, o pasatzen dugunean, edo itxoiten ari geran urrengo COVID-a noiz datorren, tarte horretan, bai izango dira, nun geratzen dira, ez errekonozimendu horiek, oraindik eta are zailagoak izango dira, adibidez, Portugal bezalako herrialde batek, migranteak ziran eta estatus hori, migrante estatua zeukan pertsonei, hiritartasuna eman die, eta, hori, baina hemen ez da horrelako hori gertatu. Eta beste arrisku badagona, bada emakumeen aurkako bortizkeria espiral batean bilakatzea. Hau da, bortizkeria matxistari, beste bortizkeria hauek, diskriminazioiek gehitzea eta txertatzea, ez? Esan duguna, ekonomikoa, soziala, hiritartasun eskubidean, orduan bortizkeria espiral batean sartze honek, askotan eramaten du impunitate simboliko batetara. Eta subjektuak, emakumeak, geroz eta balio errekonozimento sozial gutxiago izango dugu, gure lanak aurreran, gure lanek, bai, ordaindutakoak edo, eta duenak ordainduta ere, prestigio sozial edo errekonozimento sozial gutxiago izango dute, horren arriskua daukago, ez impunitate simboliko batean iritsiko, ez eramatea zerbait egiten ez baldin bada, eta oinarritik gauza proposatzen ez baldin badira. Eta honen guztiaren ondorioa izan daiteke publikoa eta pribatuaren arteko tartea handitu egin dela. Krisi honek agerian utzi du transizioa, emakumeek azkenean jundira historikoki pribatua dana politizatu egin dute, pribatua politikoa da, eta kudeaketa ere eskatute eremu pribatuan publikoa izatea, adibidez, hautzaindegiak, eta hainbat zerbitzu
publiko egitea, baino justo krisi honek egiten duena da, kudeaketa hori nun geratzen da, ezta? Osea, transitoa egitea orain emakumeek zailtasun aurretik esan denagatik, zailtasun handiagoak izango dutela publikorantz jutea, ez? Publikoran geratzea edo publikoarantz ibilbidea egitea. Horiek dira atzerako ez dakit enkuadrea edo Eta ez da gutxi, koordenatuak eta argi fokoak jarri ditugu, nik bat nolabait ekartzearren aurreko saioetan jasotakoak ere ikusten da nabarmen, berriro ere zaintza refamiliarizatu egiten dela, espazio pribaturantz bueltatzen direla berriro enegarrenez aurrera egindako pausuak eta horrek sortzen duen espiralaren zirimola horren inguruan nola biltzen diren gainerako desberdintasunak. Beste hitz batzuekin, baino aurrekoan ere esaten zitzaigun, ez da? Lehendik zorlaturik zegoen zaurian piku egiten duela birus honek. Josebe Iturriotz, zure txanda, zure begirada, argazkiko begirada, gero esan bezala irudi mugimenduan etorriko zaizkiguta. Bueno, argazkia baino hausnarketa txiki bat egitea gustatuko litzaidake. Batetik esatea, pandemiak areagotu duena da, feminismoak ja urtetan ikustarazten ari zan kolapso bat. Pentsalari askok eta militante askok krisi zibilizatorio bat bezala definitu dutena. Orduan, etzan berria, pandemia honek ikustarazi duena da, ja mugimendu feministak eta pentsalari feministak esaten ari ginen gauza asko. Orduan, pandemiarekin izendatu duguna, benetan, krisi multikausal bat da. Eta horren oinarrian, azken finean, dagaguna da kapitalismo patriarkal eta kolonial bat. Nik uste dut nire kideak apunteak jarri dituztela arrazakerian emakumeak gauza asko, baina azken finean oinarrian dagoena da sistema bat nun bizitza talka egiten du gure balio sistemarekin. Zergatik, azken finean bizitza hildako balioa bilakatzen dugulako. Azken finean kapitalak sortzen duena da benetako baliorik ez duen ekonomia bat. Eta zer gertatzen da? Kapitalismo hau geroz eta basatiagoa da, geroz eta neoliberalagoa da, eta bizitza suntsitzen du. Argi dago adibidez, ez dakit ez, pandemian sartuko nuke ekosistemaren krisi potente batean. Pandemia tartean zegoenean eta momentu gogorrenetan lan esentzialei buruz hitz egiten ari ginean, zeintzuk ziren lan esentzialak, ez? Zaintza lanak, argi eta garbi, nik ero esango nuke, esentzial bezala saldu nahi izan dutela militarizazio bat, baina nahiko absurdua izan dela, azken finean, militarizazioak sortu duena da, gizartearen kohesioa apurtzea, gure arteko sareak apurtzea, isunen estrategia erabate perbertsua izan da, eta azken finean ere, kasu askotan, zaintza sareak bermatu beharrean edo sustatu beharrean, sortu dena ere izan da, inkisizioaren logika bat, militarizazio horrengatik. Baina benetan, esentzialak ziren lanak, izan dira, oraintxe bertan aipatu diren, feminizatu horiek, eta konturatu gara, esentzialak ziren lan horiek, zirela gutxien kapitalaren ikuspuntutikan, gutxien balioa zutenak, edo diru gutxien jasotzen zituzten lanak, Adibidez, atentzioa deitzen zidan, ospitalak momentu honetan, eta ikaragarria izan da, nola osasuna berriro erdigunean jarri dugu, eta osasunaren sistema guztiak, baina osasunean lan egiten zuten agentek, nola balioan jartzen ari ziren, ez bakarrik guk mediku prestigioso horiek ditugunak, kapitalak prestigio ematen dien langile horiek, baizik eta zaintzaile sistema osoari. Orduan, oso importantea izan da niretzako pandemiak ikustarazi duela, benetan, zeintzuk ziren esentzialak ziren lan horiek. Orduan, hemen ikusi duguna da, batetik, bizitza esentziala dela, hau da, gure logikak bizitzaren kontra joaten direla, lehen turismoa aipatu duzu, zergatik areagotu da hainbeste birusa. Eta hemen analisi epistemologiko, ekologiko sakon bat behar dugu. Zer gertatu da, zer dagoen birus honen garapenaren atzean. Eta nik esango nuke, eta indarkeria aipatu duzue,
gure jakintza eta gure zientziak eta kapitalismoak azken finean naturarekiko logika bortxatzaile baduela. Hau da, natura suntsitu egiten dugu eta natura maltratatu egiten dugu. Tratu txarretan oinarritzen da gure harremana naturarekin. Eta gero gainera zaintza ez diogu baliorik ematen zaintza hori. Orduan, zer sortzen dugu? Sortzen dugu sistema bat, nun ekonomia eta bizitza erabat modu dialektiko edo kontrajarri batean bizitzen da. Eta hau ere bai ikusi dugu oso argi pandemian, ez? Lana, denbora guztian gobernuek lana berpiztu nahi zuten eta jokoan zegoena zen bizitza, ez? 15 egun gehiago itxaron beharrean, egon da presasko ekonomiaren berpizte horretan, eta benetan ez da eman hausnarketa bat, eta ez dugu planteatu pandemia egoera honetan, krisi ekologiko, eta nik esango nuke krisi zibilizatorio honetan, ez gara gelditu hausnartzeko, ia posible izango dan, hemendikan aurrera, orain arte geneukan ekonomia hori berpiztea. Adibidez, automozioa. Debatean ari gara, momentu honetan, kotxeak eta sektore hori krisia bizitzen ari da, baina igual bai da momentua planteatzeko berkonbertsio bat. Osea, ezin dugu jarraitu lehen bezala kontaminatzen, ezin dugu lehen bidaiatzen genuen bezala, ezin ditugu gauza asko egin lehen egiten genituen bezala, ez? Kutsadura ikuspuntutikan, baina nik esango nuke bizitza elementalaren ikuspuntutikan. Orduan, nik uste pandemia hau, gertatu den krisia hau, batetik, berresten duela mugimendu feministaren aurreikuspen ahalmena, eta ematen digula aukera bat, eta da, konturatzeko, ja ez bakarrik feminista batzuk, edo ez mugimendu feministak, baizik eta globalki konturatzeko nun dagoen balioa, zer da benetan, orain momentu honetan, balio duena, eta gero nik uste oso importantea dela, ikusi dugu nola estatu batzuetan, edo herri batzuetan, argi eta garbi ez nola, badauden bizitza batzuk besteak baino gehiago balio dutena. Badarela batzuk bizitzeko eskubidea dutenak, eta beste batzuk ez. Eta azken finean nik uste honek aukera bat ematen digula, zertarako gure balio sistema eraldatzeko, ekonomia deituko dio, baina azken finean izango litzateke gizartearen aldaketa potente bat bideratzeko. Orduan, krisiak badakit oso askotan esan dela, eta igual dela naifa edo ez, baina bai dela aukera bat, momentu hau bizi izan dugun kolpe hau, benetan hausnarketa sakon bat egiteko eta beharrezkoak diren aldaketak bideratzeko. Ezinbestean gero, galdetuko dizuet zuen ustez egiten ari den, ala ez den. Oraintxe sartuko gaiara ja analisiaren zatian, edo denboratxo bat eskaini nioke honi, ez eta galderak zuzenduko dizkitzuedan banan eta, sistema telematiko honek beste aukerarik ez dulako ematen, baina parte hartu mesedez, ze askozaz ere aberatsagoa izango da. Aipatu duzu, Josebe, oraintxe bertan, esentziala zer den ikusi dugu, galdera izango litzateke benetan garrantzia ematen ote diogun, esentziala ustez, edo esentzial gisa izendatzen dugun horri. Ikusi dugulako kolpea jaso eta gero zer egiten ari garen. Eta maila horretara jo nahiko nuke, egiten ari garen horretara. Maider, zuk aipatu duzu, mugimendu feministaren, abiaburuko hausnarketa hori, bizitzak erdigunean COVID-19 krisiari eta neoliberalismo patriarkal eta koloniari aurre egiteko proposamenak hori izenburua nolabait esatearren. Eta, barkatu, ezagutzen baduzu ere, utziazue pasarte bat ematen. Egunero bizitzea, ez da magiaz edo kasualitatez bizitzea. Egunero bizitza bera berreraikitzen dugulako da. Egunero pertsona guztien bizitza zaintzen dugulako. Pertsona guztiak gara kalte berak, beti, ez bakarrik haurtzaroan edo zahartzaroan. Horregatik gara denok koronavirusaren aurrean ahulak. Eta berriro diogu, bizitza zaintzeko modu bakarra komunean dela, emanez eta jasoz. Gizartea, ekonomia, mundu osoa da interdependentea. Eta baita, eko mendekoa ere, ezin izango baikenuke bizirik ez dagoen planeta batean, bizi.
parrafo honek nik uste dute hartzak ematen dizkigula orain biribiltzen saiatuko garenak analisian Josune. Aditu batzuk esaten dute, eta nabarmen ere ikusten da, kristalezko zapaia hori indartzen ari dela, eremu profesionalean. Eta zantzu batzuk, bakarren batzuk edo eman litezke, seguru zuek ezagutzen dituzuela nik baino gehiago ez da, baino jadanik gobernuetan eta arlo zientifikoan COVID-19 etorkizuneko ondorioen aholku emango dion disiplinan hitzeko talde berri bat ezagutu dugu, 12 aditu dituenak, 4 emakumerekin. Emakumeek gizonek baino zaintza lan gehiago hartzen dituzte, karrera profesionalaren gainetik jartzen dute, eta jadanik hori ere aipatu da, eta ikerketak daude, nolatan gizonezkoen lanak handitu egin diren, mundu akademikoan esate baterako, eta emakumeen lanak urte bereko epea hartuta, maila profesionalean, akademikoan, erdira jaitsi dira. Batek suposatu lezake agian, emakumeak telelana egiten ari ziren horretan, zaintza lana ere egiten ari zirelako. Bueno, asko izan litezke adibideak, Josune, zure iritzia nahi nuke honen inguruan, egoera profesionalean atzera egiten ari gara, zure ustez nola eragingo dio egoera honek emakumeen gaitasunen aitortzari? Ez dakit mikroa pizterik duzun, Josune? Hemen ondoan duzu? Orain primeran. Bai, ez nion ikusten. Bueno, ni lehen oso laburra izan nahi, baino zaintzari buruz esan diren hainbat gauzakin bat nator. Zaintzari gabe ez dago bizitzarik, edo balin badago oso egoera eta oso kalitate kaskarrekoa izango da. Orduan, hori gizartearen bizkarrezurra da, hori zaindu beharra dago, zeren horren inguruan dago beste guztia, zaintzarik ez balin badago, beste guztia soberan dago, ezin da egin. Bueno, zuk esaten zidazun kristalezko zabaia. Bueno, kristalezko zabaia betidanik izan da. Betidanik izan da, gizarte patriarkal baten gaudelako, horrek zer esan nahi du, gizonezkoak sortu dutela gizartearen eredua, modelua, beraien erara, eta hor emakumeok beti egon gara bigarren maila batean. Iraganean, esaten zan, emakumeak ez dute formakuntzarik, nahiko goi mailako lanpostuak edo tokietan egoteko. Hori aspaldiko kontua da, baino gaur egun eta ia aspalditik hori ezin da esan. Emakumeak formakuntza dute, gaur egun unibertsitateak beteta daude, ikerkuntza zentroak ere bai, eta baino hala ere kosta egiten da, nola esan, erabakiak hartzen diren eta analisiak egiten diren talde horietan sartzea. Zu jarri duzun ejemplua, talde hori 12 lagun eta 4 emakume bakarrik. Horrek esan nahi du, beste 8 gizonezkoak direla. Hau da, doble emakume eta gizonezko doble dago emakume baino. Hori akats handi bat da. Ez bakarrik guretzat, emakumeontzat, gizarte guztiarentzat. Akatsa da, zeren hor egingo diren analisiak eta hartuko diren neurriak, akatsak izango dituzte. Gero aipatu duzu, artikulu teknikoak eta guzti horrek hoxe eragina duela. Emakumeak, itxialdi honetan, ahalduenak behintzat, telelana deitzen dan hori egin du. Arriskutsua, ondo dago, oso ondo dago, baino kontuz telelanarekin. Zeren ia
arrisku handi bat dago, telelana egin, gehi zantxalanak, etxeko lanak, gehi guzti hori. Eta gainera, olako artikuluak idazteko eta lan intelektuala egiteko konzentrazio benetakoa behar do izan. Eta askotan emakumeak ez du hori, gizonezkoak bai. Itxi, beraien estudioan edo, en fin, eta hori bai. Nazio Batuen erakundeak hau dela eta, COVID hau dela eta aholku eman ditu. Eta hoien artean dago, fokua emakumeen eta neska txikien jarri behar dela. Zergaitik beraiek gehien sufritzen dutelako egoera hau, eta gainera beraiek izango direlako motorrak hemendik ondo irtetzeko. Guzti hau, bai, lotuta dago, bai, enpleguarekin baita ere, ez? Eustatek egiten ditun, Eustatek egiten ditun estadistiketan, garbi ikusten da, enplegu tasak beti emakumeenak, gizonezkoenak baino pixka bat bajuagoak direla. Eta hor sartzen badira zenbat seme-alaba dauden, seme-alabak geroz eta bat edo bi edo balin badira, orduan aldea haunditzen joaten da. Baita ere egia da, enplegu tasa horretan ikusten badugu, sartzen badugu formakuntza maila, zenbat eta emakumeak formakuntza handiagoa izan, orduan eta aldea gizonezkoekin txikitzen joaten da. Baina berriro bueltatuko naiz zaintza lanetara. Munduko Osasun Erakundeak egiten duen, osasunari egiten dion definizioa oso zabala da. Oso zabala da eta 3 arlo hartzen ditu. Bata da osasun fisikoa, denok dakigu zer da fisikoa. Bestea da mentala, psikologikoa, emozionala, eta 3. soziala, hau da harremana sozialak izatea, familiarrak eta abar. Emakume askok eta askok guzti hau hartzen dute bere gain. Besteen osasun hau, besteen osasun fisikoa, baino ondo egotea, emozionala, hori dana hartzen dute bere gain, sekulako zama da, eta askotan beraien burutaz edo beraietaz ahaztuta eta hor prezio on bat ordainduta. Ez dakit. Hor nahikoa hausnarketarako nahikoa eman diguzu analisiaren ikuspuntu, esan alda, ez dakit zuzenduko jazue, sistemikoa ez da? Hasi gaitezke norberaren esperientzietatik, hasi gaitezke bizitzari eragiten dion alderdi bakar batetik eta guztiak errenkadan ukituz joaten gara. Gero bueltatuko gara, ziur naiz, zaintzaren korapilo honetara, baina Maider, zure iritzia nahi nuke orain lidergoen inguruan. Aipatu dugu, eta hor batzorde horietako bat, berrosatze faserako batzorde horietako baten osaketa ikusi genuenean, osaketa guztiz desorekatua ikusi genuenean, harrigarri egin zitzaigun, baina berdin, zeme kasutan mintzat harrigarri egin zaigu, lidergo femeninoaren inguruan ikusten edo entzuten ari garena, ez da? Hainbat, presidente dituzten, hainbat herrialdetan, emakume presidente dituzten hainbat herrialdeak jarri direlako eredu gisa,
egoera honen kudeaketan nolabait esatearren, ez da? Eta galdetzen dizut emakumeen plataforma politiko batetik begiratuta, zure hausnarketa interesatzen zaigulako, emakumeek hobeto kudeatzen dute, emakume horien ezaugarriak nabarmentzen direnean, zerbait esentzialismora itzultzeko arriskua ez aldago, ze empatia, zaintza, hurbiltasuna, iaia amatasuna aipatzea, besterik ez da falta izan zenbait kasutan, ez da? Kudeaketa onaren aldarrikapena egiten denean. Ez dakit, Maider, nola ikusten duzun? Lidergoen gai hau. Lidergoen gai hau, hainbat, Forbes aldizkaria hasi izan artikulu ezberdinak argitaratzen, eta gero, ben ere Euskal Herrian berrian eta agertu dira iritzi artikuluak, eta, analisi politikoak dituzten artikuluak honen inguruan. Kontutan hartu atzen baldin badegu, egun mundu mailan herrialdeetan presidente diren artean, bakarrik 7% dira emakumeak. Ez da, 7% ez da iristen, 6, ezakitzen, baina 7arekin geratzen gea. Eta esatea, edo titularra izatea emakumeek hobeto gobernatzen duten, esaten duzun bezala, ez azkenean da esentzialismora juteko oso gertu dago, eta nik uste titular horiek erresagoak direla, jendeari komunikatzea, atzean dagoen guztia aztertu baino. Eta orduan nik saiatu naiz pixka bat aztertzen edo ikusten, ez modu sakon batean izateko herrialde joan barko nintzatekela dena ikusten, testu ingurua eta abar, politikoa, ekonomikoa, kulturala, baina puntu batzutan hausnarketa egitea ezinbestekoa da, ez da? Konplexua da, eta esentzialismora jotzeko arrisku hori biderik errexena da, ez? Eta, ikusi barko genuke adibidez, herrialde ezberdinen egitura zein dan, egitura soziala eta politikoa, adibidez, nik uste oso garrantzitsua dela parte hartzeko mekanismoak nola dituzten txertatuta herrialde horiek, eta parte maila ezberdinen gobernu, maila ezberdinetan parte hartzea nola dan, egiturak baldin badaude horiek bermatzeko, eta honek, ze bat nahi dut, honek adibidez, mugimendu feministentzako oso erresagoa izango litzateke parte hartze prozesuetan, adibidez, beraien aldarrikapenak edo beraien proposamenak entzunak izatea eta politikan edo egitura politikoan zertatzea. Baita beste puntu bat zein dan bere egoera politikoa, soziala eta kulturala, zein iztasun daukaten, zein dira giza talde ezberdinen egoera ekonomikoa, hemen ere, adibidez sindikatuak, mugimendu sozial anitzak, ze hartu harreman daukaten gobernuarekin eta gobernuko egiturekin. Beste puntu bada lidertza, lidertzaren inguruko hausnarketa. Nik uste emakume hauek, nik prentsan irakurren gutxi da, ez da alako sakondu, baina bai, lehendabiziko inpresioa dela, lidertza ez dula eramaten pertsona batek, ez? Igual, gizonetan pertsona bat presidentea da, lehendakaria da, eta pertsona, baino, aditzera ematen dute, emakume hauek bere atzean, lantalde bat daukatela, eta berez horrela da, herrialde bat ezin du pertsona batek inolaz ere gobernatu, ez da? Baina aditzera ematen dute, lantalde bat daukatela, ez dirala beraiek burua dirala, edo aurpegia dirala, baina bestetik lantaldean hartutako erabakiak direla aurrera ematen dituzten, aurpegia jartzen dietela taldean hartutako erabakiei. Baita ere komunikazio eredua aztertu barko litzateke. Zuzentasuna, ez gauzak esateko zuzentasuna, eta bueno ikusiko dugu, edo gauza bat esan eta handikan bi astetara aldatu, ez? Osa, asertibitatea eta zuzentasuna komunikazioan, ez? Hau horrela da, ez? Ziren lehendakari batzuk, emakume lehendakari batzuk, krisi otorriko zen krisi honen arriskua edo larritasuna mai gainean jarri zuten zuzenean, ez da, hau larria da, ez?
egia esatea, eta baita ere sentimenduetaz hitz egitea, ezta? Adibidez, batek esan zien umei Norvegiakoa zala uste dut, esan ziela, nik ere beldurra daukat, beldurra sentitzeko baimena daukazute, denek sentituko dugula beldurra. Orduan, horrek esatea politikari bateko, agintari bateko hori esatea pixka txokantzia da, ez? Baina, bueno, komunikazio eredu ezberdinak dira. Baita ere, kolektibo ezberdinak barne hartzen. Ez dakigu asko honen inguruan, baina bai, badibidez, gazteak eta aurrak aldaketarako agente bezala identifikatu dituzte, eta baita ere, hiritartasuna eman diete, ezta? Pare bat gutxienez bai herrialdeek, hitz egin zutela zuzenian umeekin. Eta baita ere erabiltzen finlandiarrak, presidente finlandiarrak, erabiltzen sare sozialak eta influencerrak, gazte eta ez hain gazte, aurrei ere, mezuak helarazteko, ezta? Orduan, kolektibo ezberdinak identifikatzen dituzte, eta jendartea osatzen dutenak ez dira jende heldua, edo esaten zuen bezala Josunek, eredu maskulino bat, ezta? Baizik eta ikusten da kolektibitatea eta aniztasuna gutxienez hasi direla markatzen eta ikusten ezberdintasuna direla, eta jente desberdinak eta jendarteko pertsona ezberdinak behar dirala aldaketak egiteko. Eta krisia aurre egiteko, baina nik uste pixka areagoa dijoala, ez? Jendartean aldaketak egin alizateko, hori dela bidea, ez? Eta hori, bueno, sakon gabe, oso interesgarri izango litzateke herrialde hauen bakoitzaren zein dira parlamentarioak dira, presidenziala da, ze pixuak asenatua daukaten, be kamara eta goiko kamara, nola parte hartzea, nola txertatzen dan, ze puntutaraino, goraino dijoan, erabakiak hartzeko, baina, bueno, horren. Eta, bueno, baita ere, gure buruari galdetzea, ze badaude, zerrek albideratu duen herrialde horietan emakumeak izatea lehendakariak, ze eguneko 7 ez da iristen mundu mailan emakume agintarien kopurua, ez da? Orduan, zerrek albidetu duen hori horrela izatea. Bai, eta gero, hala gertatu denean, ze emaitzak dituen, egoera hau bezain zaila den egoera baten kudeaketan emaitzak bai ikusten direlako, gauza efektoa, kate hori nun dago, emakumea lidergoa izatea, ala emakume bat lidergo osora edo altuenera iristeko kapazen herrialde bat izatea. Bueno, hor ere, luze joko luke eztabaida, baina zenioen bezala agian fokoa gehiago jartzen da azken muturrean emakume presidente duten kasuak aipatzen dira eta hortxe gelditzen gara, titular horretatik bera iritsi ezinik, nolabait esatearren. Josebe, zuregana joneko nuke orain, aipatu duzulako, hasieran, feministek, pentsalari feministek, nunbait, iragarritako zerbait, ez pandemia bera, baino bai ikusten ari garen osoko krisi hau. Eta baita ere, aldez aurretik, atze batez seinalatutako gabeziak. Analisi guztiek batek egiten dute esaten dutenean konplexutasunak kudeatzea tokatzen zaigula, erronka zaharrak eta berriak nolabait txertatu egin beharko ditugulako eta ezinbestean bietan ibili beharko dugulako urgentziak eta garrantziak dutenak eta bar eta bar. Bueno, analisi egitea egoera honetan zaila da, baino eskatu nahi nizuke analisi egiten ari garelarik zure uste zein diran aintzat hartu behar diren estrategia gutxienez. Ikasitakotik, baina baita ere, agian ikusitakotik, ze asko ikusten ari gara. Hilabete hauetan, estrategia desberdin asko ikusi ditugu, zakize gogo eta egin duzun honen inguruan. Mikroa piztu mesedez? Ostras, berria dirudi. Hori, nik uste importantea dela hor azpimarratu duzuna aurreikuspenarena, predikzioa. Hau da,
mugimendu feminista eta pentsalari feministak gai izan dira predikzio hau egiteko orain dela urte asko daramagu hitz egiten zaintza krisi hontaz. Azkenean honek egin duena da ikustarazi eta areagotu. Bestetik ere, gaude momentu oso interesgarri batean, eta hitz egingo dut gehien bat mugimendu feministetaz. Azken urte hauetan ikaragarria handitu da mugimendu feministaren edo feminismoaren indarra. Baina horrek sortu duena da, bazuk lehen esan duzuna, oraintxe bertan Pilar aipatu duzuna da, konplexutasun hori, ez? Ikaragarria handitu da mugimendu feminista edo feminismoa bera, nik ja ez dakit ja bakarrik mugimendu feministataz hitz egin daiteke, feminista asko ditugu toki ezberdinetan, ez? Orduan, zer gertatzen zaigu? Bide batez, lehen genituen estrukturak zaharkituak gelditu zaizkigula, ez? Lehen genituen koordinadorak edo lehen genituen estruktura horiek, kudeatzen ditugu gauzak, eta esate baterako hortxe dazkagu, ez? Euskal Herriko jardunaldiak aurrek urtean egin ziren azaroan. Emakume mundu martxa hortxe dago plataforma bezala. Maiderrek aipatu duen, eta hemen aipatzen ari garen, ez? Koordinadora hori, bizitza erdiguneko koordinadora hori. Baina baita ere, gertatu dana da, eta oso polita da, ez? Sortu dira asanblada berriak, sortu dira talde berriak, belaunaldi berriak, feministak ditugu toki askotan, eta horrek, alde batetik zoriontzekoa da, baina bestetik ere gatazka asko sortu ditu, ez? Batetik adibidez, nik sare sozialetan, momentu honetan feminismoak dakan presentzia, edo toki ezberdinetan feminismoak dakan presentziak sortzen duena da, momentu honetan eta lehen ere horrela zen, ez? 80. hamarkadan feminismoak ere ezberdinak ziren, ez? Baina orain, gatazka horiek nik uste azpimarratu egin direla, ez? Eta Maiderreko ondo aipatzen zuen, badagoela arrisku bat, eta da resentzializazio hori, ez? Emakumearen resentzializazio hori. Nik uste dut argi ematen ari dela, eta ikusten ari dela feminismoaren barruan eta diskurtso batzuen arteko talkan, ez? Esate baterako, lehen aipatu dituzu, ez? Mugimendu LGTBIQ aipatzen ditugu, baina nola txertatzen ditugu mugimenduan, ez? Ni adibidez nire burua eta transfeminista bezala eta aktivista transfeminista izendatzen naizenean eta transgenerismoa mahai gainean jartzen dudanean, askotan oso umezurtz sentitzen naiz, zentzu horretan, ez? Emakumetaz hitz egiten ari gara denbora guztian, eta nik uste interesgarriago izango litzatekela praktika patriarkalei buruz hitz egitea. Eta ikustea non dauden praktika patriarkal horietatik ateratzen diren estrategiak, ez? Orduan, zeintzuk dira, momentu honetan nik uste zeintzuk diran pilpilean dauden, transbertsalki feminismoan pilpilean dauden debate batzuk. Bat argi eta garbi transexualitatea, eta nik uste oso gaizki ulertua. Askotan erradikalizatu egiten da eta ez da ulertzen transexual asko mugimendu feministan parte garela, adibidez ni bezalako pertsona bat mugimendu feministania jaiotakoa, eta 19 urtetatik horregon da momentu batean transizio bat edo egiten duzunean sujetu edo gorputza arriskutsu batean bilakatzen zara. Gero ere nik uste beste erronka bat superimportantea da dekolonietatea eta mugimendu antiarrazistak. Hau da, momentu honetan emakumetaz hitz egiten dugunean ez bakarria generoaren esentzializazio horretan, baita ere askotan txuritasuna esentzializatzen dugu. Hau da, hitz egiten dugu, emakumetaz hitz egiten dugunean, zen emakumetaz ari garan hitz egiten. Eta horra adibidez, nik ez dakitez, Lolita Txabez bat etortzen zait burura. Momentu honetan, herri originariak edo indigena gaizki deituak, edo abjalako herriak sortzen dituzten diskurtsoak eta sortzen duten indarra eta sortzen dituzten estrategiak eta kontutan adibidez hartu beharko litzateke ze garrantzia ematen dieten borroka ekologistei eta zelako erasoak bizitzen dituzten momentu honetan babesle ekologista horiek edo naturaren babesa lantzen duten agente horiek, nik uste hor badagoela puntu oso importante bat eta feminismoak ere nik uste horri begiratu beharko genikoela. Eta azkenik badago beste gatazka bat eta niretzako hau ere sustantziala da eta da prostituzioarena. Prostituzioaren gatazkak sortzen duena da emakume on eta ez onen arteko banaketa bat.
Eta gainera, momentu honetan enkistatzen ari da debatea abolizionismo, hau da, prostituzioarekin bukatu edo ez bukatu, eta nik uste azken finean hori ez dela debatea, baizik eta da nola mantenduko ditugun denen bizi baldintzak prostitutaz, indigena edo arrazializatua, transa, emakumea edo beste adibidez aniztasun funtzionala, gorputzez normatiboak ere hor txertatu beharko lirateke. Orduan, niretzako hemen ikusten dena da gatazka bat, eta da gatazka bat orain arte mugimendu sozialak oso identitarioak izan dira. Sujetuaren bila ibili gara, marxistak alde batetik, feministak emakumeak bestetik, lesbianak bestetik, transexualak bestetik, Eta orduan, momentuan izango litzateke sujetua versus agentzia. Behar duguna da ekiteko almena, gauzak egiteko almena, Gogoratzen dut Plaza Andreoketik elekzioetara aurkezten ginean urtero, bazegoen boterearen definizio oso polita, eta esaten zuten, edo esaten genuen momentu hartan, eta, jarraitzen dugu idei horrekin, boterea ez da boterea bera, baizik eta gauzak egiteko almena da. Orduan, agentzia horren bila joan behar gara. Eta hor, punte batzuk, eta gero nahi baduzue, urrengo galderetan garatu dezaket gehiago, baina badar esperientzia oso interesgarriak, Adibidez, koordinadora, bizitzar degunean koordinadora horrek, egiten duen analisia, egiten duen diagnostikoa, baina gero ere adibidez oso interesgarria izan da, auzoetan sortu diran zaintza sare mistoak. Eta hortxe ikusi da adibidez, nola militante ezberdinak aliantzen bitartez oso ondo funtzionatu duten. Eta gero aipatu nahiko nuke, orain dela urte batzuk martxan jarri izan ekimen bat, baina etzana guztiz garatu eta hor jarraitzen du, eta igual bai izango litzateke momentua garatzeko, eta da eragingunea. Eragingunea izan zen proposamen bat, nun biltzen ginen feminista oso ezberdinak. Bai mugimendu feministatik getorren aktivistak edo militanteak, baina baita ere beste sektoretatik zetozen feministak. Esate baterako unibertsitatetik, administraziotik, kazetariak, oso anitza zen. Gertatzen dena da ere, feminismoa eta mugimendu feminista ohitu egin dela prekarietatean funtzionatzen. Orduan, kostatzen zaigu asko estruktura horiek bermatzen eta gure lana duintasunez garatzen. Eta hor ere berplanteatu beharko genduke sistema kapitalista batean nola sortu bizi baldintza benetan gizartea aldatu nahi dugun eragile horiek aldaketa horretan edo prozesu iraultzaile horietan bizirik irauteko. Eta amaitzen dut beste idei batekin, ez dugu ahaztu behar, gertutik dakagula momentu honetan fascismoa, ez dugu ahaztu behar momentu honetan adibidez, eta naiz eta Madril izan, Madrilgo kideak, martxoak 8 antolatu duten Madrilgo kideak jarraipen gogorro bat izan dutela, gobernua sartu dute salaketa, baina azkenean hor egon direnak deklaratzeko deika eta pandemia momentu gogorrenean beste prozesu guztiak geldirik zeudenean feministak akosatzen egon dira, eta horren atzean fascismoa dago, eta horrean nik uste oso importantea dela, kontutan izatea ere, beste aldetikan, eta hor badazkagu herri Estatu Batuak, Brasil, badazkagu toki batzuk nun ikusten ari garen noraino eraman dezaken edo noraino iritsi daiteken fascismoa, kontutan izan behar dugu baita ere momentu honetan borroka horretan txertatuak daudela. Orduan, nik uste importantea dela kontutan izatea zer gauza egin nahi ditugun, baina baita ere ez bizi, askotan hori egiten dugu gure munduan bizi eta ez gara askotan konturatzen zein dagoen beste aldean. Eta horretarako uste dut aliantziak beharrezkoak direla eta aliantzak suposatzen dute talde identitarioetatik ateratzea, lanketak arraza landu nahi dutenak, emakume bezala sentitzen direnak, lantaldeak sortu daitezke, baina alientzetatik funtzionatu behar dugu eta borrokak identitarioak alboratu behar ditugu, zatik janek ningo gaituzte. Hain zuzen ere horretara jotzea proposatzen dizuet. Aurrera begirako lan horretara aliantzak aipatu dituzu eta hainbat estrategia ere bai ikasitakotik zer gertatu den denbora honetan eta zer gertatzea nahi dugun hemendik aurrera. Behin eta berriz aipatzen ari gara tentazioa auki dezakegula pentsatzeko
hemendik aurrerakoa, bueno, 2 edo 2 hilabete, terdi 3 hilabeteko eten batetan gero abiatzen den beste zerbait berria dela, baina gertatzen ari da oraindik. Oraindik zaintza lanak lehengo berean segitzen dute, ikusi dugu eten honek larriagotu edo ageriago ere ekarri dituela lehendik ikusten genituen elementuak, baina normalidade ohikotasun berri hori nolakoa izatea nahi dugun ere orain da galdetzeko momentua. Ze erronka ditugun begien aurrean eta erronka horiek lehentasunen arabera nola ordenatuko zenituzken. Ze gauza asko daude egiteko zalantzarik gabe, baino esate baterako aipatu dituzu batzuk Josune, barkatu Josebe eta Josunek ere aipatu ditu beste elementu batzuk hasieran, erreskatatu, babestu, garatu ditzakegun esperientziak. Ze neurri sustatu beharko lirateken, nola antolatu beharko genuken lehentasun horiek esentzialtzat ikusten ditugun horiek benetan lehen lerroan egon daitezen. Josune, zurekin hasita, erronkak aurrera begirako proposamenak, nondik nora abiatzea proposatuko zenuke? No, aldaketa bat beharrezkoa dela garbi dau. Zeren, lehen esan deu, krisialdi honekin ikusi deula lan oso feminizatuak diren batzuk, egoera kaskarrian daudenak, baino funtsezkoak direla eta zentralitatea behar dutela. Beraz, sozialki baloratu, baldintza onak eman, eta hor aldaketa bat behar dugula hori esan dugu. Neurriak, nik hitz bat esango nuke niretzat oso importantea. Zerbitzu publikoak. Mugimendu feministak urteak darama, hamarkadak, eskatzen zerbitzu publikoak. Zerbitzu publikoak bai umeen zaintza izateko, bai nagusien artean laguntza behar duten zaintza izateko, elbarritasunen bat duten zaintza egiteko, gero noski osasun arloan garbi ikusi deu zerbitzu publikoak behar direla, zerbitzu sozialak, eta abar. Hor, baino, zerbitzu publikoak nik uste dut indartsuak, sendoak eta ondo finantziatuak behar ditugula. Eta gehiago esango nuke gestio zuzena aldan guztietan behintzat izatea. Eta hori horrela ezin denean behintzat eta kontratazioara joan behar denean, administrazioa kontrolatu egin behar ditu, hor lan egingo duten jendearen baldintzak. Ezin dira alde batekoak eta bestekoak baldintzak diferenteak izan askotan dira, eta hori indartu behar dugu. Gero, ikusi dugu sektore batzuk ahulak direla, etxeko lanak egiten dituzten pertsonak, garbitzaileak, denda txikiak dituztenak, supermerkatuak, lan sexualak behartuta egiten dituztenak, eta guzti hori. Orduan, ez dakit, etxeko lanak egiten dituztenak adibidez, hor babesa behar dute. Momentu honetan babes gutxikit daude. Gehienak, ia denak emakumeak dira, gehienak edo asko eta asko migratzaileak dira, beraz, hemen ez dute sare sozialik, sare familiarrik, nik ez dakit asko eta asko, zeren hor bereiztu egin behar da, internak esaten dena, etxe barruan bizi direnak edo kanpo edo bere etxean kanpoan bizi direnak eta orduka juten direnak. Nik ez dakit
hor lan egiten duten etxean bizi direnak nola jasan duten itxialdi hau. Hor, pentsatzen dut gero ikerketa asko egin behar direla, ikusteko talde batzuk nola bizi izan duten hau. Zerbitzu publikoetara joan da, nik uste dut lidergoa hor administrazioak eraman behar duela. Horrek ez du esan nahi, arlo pribatuarekin ere elkarlana ezin dela egin. Nik uste dut egin behar dela, baino lidergoa administrazioak. Eta bestetik krisialdi honetan esaten da normalidade berria esaten da, baina gizarte eredu berri bat, hemen ere besteak aipatu dute, gizarte eredu berri bat, krisialdi honek erakutsi digu lehengo modeloak utxune asko ditxula, akats asko ditxula, eta guzti horretan beti emakumeak galtzaile irtetzen direla edo irtetzen garela. Hor neurri batzuk hartu behar dira. Niretzat oso inportantea da babes soziala izatea. Hemen gure erkidegoan, RGI deitzen dena daukagu, estatu mailan orain prestazio berdintsu bat onartu da, eta hori ondo dago mundu guztiari babesa administraziotik babesa izateko. Orain nik ez dut irakurri prestación mínima vital hori esaten dena, ez dekretua ez dut irakurri eta ez dakit baldintza guztiak nolakoak diren. Baina bai batek atentzio handia ematen dit, eta bakarrik egoera administratibo regularra dutenak eskatu detzakete. Hau da, atzerritarren artean paperak dituztenak. Jende asko dago, paperik gabe, hemen daude, eta beharrak dituzte, zer egingo deu. Eta bestetik gainera, lehen etxean, hori alde batetik, enpleguari helduz, lehen etxeko lanak egiten dituzten emakumeetaz aritzu nahi. Klaro, horietako askok, ez daude, paperik gabekoak dira, eta horregatik ez daude seguridade sozialean alta eman da, inungo protekzio juridikorik ez daukate, desistimiento figura, hau da, batek etxekoak ez palin badu besteak jarraitzerik nahi bota dezake, beste esplikaziorik gabe. Nik uste dut emakume hauentzat beste langileentzat dagoen eta dauden arauak aplikatu behar direla. Osea, ezin da, hola, Klinesaren ejemplua jartzen da askotan, ez? Usari tirar hori. Hori ezin da, hori ezinezkoa da. Nik uste dut protekzio langabeziaren prestazioa eman behar zaiela, kontratu duinak izan behar direla. Nik ez dakit, pentsatzen aritzu naiz, ez dakit hemen lanbideren bidez kontratatu leiken hori, baino olako pertsona bat. Baina onalitzake, zeren horrela garanti bat edo lanbidek garanti bat emango luke kontratu duina eta behar den bezala izatea. Lana eta enplegua, hemen lan baldintzak kontrolatu egin behar dira, lan inspekzioak gehiagotu egin behar direla, seguridade sozialeko inspekzioak ere bai, eta guzti hau ikuspegi feministakin. Inspekzioa egitera joaten direnak ikuspegi feminista behar dute izan, iruzurrik, izan ez dezan, eta abar.
izkutuko lana, hori dana irten egin behar da. Zerbitzu publikoak esan dut, gestio zuzena aldenean eta bestela kontrolatu. Zaintza lanak, horretaz, asko hitz egin dugu, gehiago egin leike, baina partekatu egin behar dira. Baloratu egin behar dira, valorazio soziala behar dute, remunerazioa behar dute, ordainduta ez daudenak, hor numeroak egin behar dira, jakiteko hainbat eta hainbat emakumek zenbat jartzen duten ekonomian, eta lan hauek partekatu egin behar dira, komunidadean ere bai, eta ez baten gainean jarri. Indarkeria matxista aurreko batean nahiko hitz egintzan horretaz, baina aipatu gabe behintzat ez nuen nahi, aipatu behar da, hemen neurriak hartu behar dira. Lehen esan da, prostituzioan behartuta dabiltzen emakumeak, eta baita ere, ingurumena zaindu egin behar da. Nik uste dut krisialdi honek ingurumenarekin zer ikusi handia daukala. Gure planeta zaindu egin behar dugu, besterik ez daukagu, gure etxea da eta ez daukagu besterik. Hori zaindu egin behar da, gertuko produktuak, gizarte globalizatu batean bizi gara eta agian birus hau hain aguro transmititze horrek, noski asko zer ikusi handia du, gizarte globalizatu batean bizi garela, baino, ingurumena zaindu behar dugu. Eta bestetik, klaro, administrazioak lagundu egin behar die, ekonomi txikiei, hainbat leku dauka administrazioak laguntzeko, eta horrek esan nahi du administrazioak dirua jaso behar duela, eta horretarako fiskalitateari errebisio bat eman behar zaio. Fiskalitateari errebisio bat, eta beti esaten da zergak progresiboak direla eta abar, baino hor nik uste lan asko dagoela egiteko, ni ez nahi sartuko gehiegi, baino ez dakit, ez dut ulertzen fiskalitateari buruz, baino gehien daukenak gehien eman behar du. Momentua da, eta asko aipatzen ari da, behingoagatik esan liteke, zerbitzu publikoak erdian jarri direla eztabaidan, hau ez da guztiz berria. Generaman, eta beste zenbait krisietatik ere pasa izan gara, eta ez da horren aspaldi, eta zerbitzu publikoen zentralidade hori behintzat, etzen horren nabarmena agertzen, nolabait esatearren, ulertzen diazue denok ere ongi. Behar bada hor aukera bat egon liteke, politika publikoen aldetik egon daiteke aukera ez bakarra, baino erronken artean eta ikusi ikasitakotik Maider, zer aipatuko zenuke? Ni Josebek aipatu nari helduta, zaintza sare kolektiboak, nik uste, itxiga honea gutxi hitz egin dugu, baina oso garrantzitsuak izan dira, baita ere mugimendu feministak bultzatu ditulako, eta Josebek esaten zuen bezala, lanketa ezberdina egiten duten kolektibo eta gizarte mugimenduk ere parte hartu dutela hor, eta izan da, eztabaida eta ekintza, ekintza gunea izan da, premia zegoelako, baina nik uste zaintza sare kolektiboetan lan egitea, bai mugimendu feministak, bai beste ekologistak, azte hauetan, hilabete hauetan elkarrekin lan egin duten kolektibo ezberdina, eta kolektiboetan ez dagoen jendea ere bai, ez? Auzo kolektiboak ere hor egon dira, oso garrantzitsuak izan da, hirietan auzoak eta herrietan herri zaintza sareak, eta bertan ere txertatzea eta eztabaidan jartzea eta elkarrekin lan egitea, elkarrekin perfekzionatzea,
langile, helduen edo zaharretxetan aritzen dira langileekin, baita ere ikusi behar dugu, azkeneko urteetan ze murrizketa ekonomikoak izan dituzte, esan denezuna, ez? Prestigioa edo bizibilitatea edo esentzialitasuna ematen diegun bere lanari, baina azkeneko urteetan nolako lan gatazkak, berdin garbitzaileekin. Orain dela 2 aste EHUko fakultate batean garbitzaileen greba zegoen, ez da? Eta handikan, 2 astetara esentzialak bihurtzen dira. Hori txoke, esentzialan ikusten puntualki dela, gero dena aztuko zaien hor, guri ez, espero, guri ez honetan gaudelako, baina beste datu ere. Orduan, garbitzaileekin, etxeko langileekin, bai, soldata bat jasotzen dutenak etxean lan egiteatik eta ez dutenak jasotzen ere, zaintza eramaten dutena etxe partikulak lerretan zaintza, helduen zaintza eta gaztetxoen zaintza, eta baita ere, Josunek esan duen bezala, hauetako lan anitz migranteek egiten dituzte, eta migranteak ere, naiz eta lan hauek aurrera eraman edo ez. Horan ikuste dut, zaintza sare kolektibo hauei indarra ematea, eta egin duten lana perfekzionatzea, eta izatea instituzio publikoekin interlokuzioa eskatzea, exigitzea, azkenian beraiek egin dute, bete egin dute, larria Eten egin zaigula ematen du? Baietz esango nuke, ez da? Eten zaigula Maiderren jarduna. Ia, saiatuko gara berreskuratzen Maider, zaintza sareen inguruan ari zan, Josebe, zuk aipatu dituzu, zure hausnarketa analisia egin dugunean aipatu egin duzu zaintza sare hori, eta aipatu duzu ere aliantzaren kontzeptua eta jasotzen ari gara jadanik, jendearen parte hartzetik jasotzen ari garen galderak edo, kuestioak, horien artean bada horri aipamena egiten diona, baina horra jun aurretik zure txanda, ikusi eta ikasitakotik zer hartuko zenuke? Nik uste, Jan Maiderrek apuntatzen ari zanez, eta batetik nik esango nuke, bat, hausnarketa sakona, hau da, gizartea ez aldatuko, ez baditugu erdigunean beste balio batzuk jartzen, eta bera esaten ari zanez, esentziala dena, momentu honetan konturatu gara, esentziala zela, baina zer gertatuko da, hemendiken hilabete batzuetarako, ez? Horretarako adibidez, koordinadora, zaintza koordinadorak oso dokumentu potenteak eta prestatu ditu jendeari galdetuz. Gero ere bai, beste estrategia batzuk jarri dira martxan, erresistentzia kajak, bizi ahotsa, etxeko langileen erresistentzia kajak, antirrazistan erresistentzia kajak, jende askok ere dirua jarri du, ez? Oso interesgarria izango litzateke fiskalki ekimen horiek zigortuak ez izatea, hau da, balioan jartzea. Kontutan izan, estatuaren diru laguntzak edo gobernuen diru laguntzak iristen ez zirenean, jendeak dirua jarri behar izan duela. Orduan, oso importantea iruditzen zait, gorputzen opresioak irakurtzea, hau da, despatriarkalizazioaren logika horretan sartu behar garela, eta horrek suposatzen duela, nik uste, demokraziaren erradikalizazio bat. Eta demokraziaren erradikalizazioa esaten dudanean, ez naizari zerbait violentotaz, baizik eta demokrazia oinarrira eraman behar dela. Orduan, zer erakutsi digu krisi honek? Nik uste nun dago akzioa. Gobernuek askotan gainetik begiratzen dute, eta nik uste garrantzia eman behar zaiela auzoko ekimenei, garrantzia eman behar zaiela herriko ekimenei, horrei erantzunkizun politiko eman behar zaie eta agentzia, adibidez, hasera mugimendu feministak deia egin zuenean mai tekniko batetara eta bai lehendakaria eta bai Nafarroko txibite interpelazio horretara deitu egin zienean ez zuten aintzakotzat hartu. Agian ere momentuko deialdi bat izan zen, baina bai egia da badarela beste administrazioko erakunde ezberdinetako, begira hor bueltatu zaigu Maider. Badaudela administrazio lokalean edo adibidez, oraintxe bertan gonbidatu gaituna, emakundek badirudi interesa beste tokietan ere badagoela, baina oso importantea da aliantzetaz hitz egiten dugunean, nire ustez, batetik. Mugimendu anitzen
aliantza hori, gizartearen diagnostiko eta sare horiek anitzak izan behar direlako, eta lotura horiek leku ezberdinetatik etorri behar direlako, baina baita ere behar dugu administrazioa eta erakundekiko aliantza bat. Hau da, ezin gara jun herria toki batetikan eta administrazioa bestetik. Eta hor nik uste aintzakotzat hartu behar direla. Orduan, nik bai, espero dut, eta igual oso ilusua naiz, edo, baina bai, denbora, oraintxe bertan gainera, mehatxua, krisiaren mehatxua, nik uste krisiaren mehatxua datorrela, normalitate horretara bueltatu nahi izatea. Hau da, normalitate horrek ekarri gintuen egoera ontara. Ez dugu ahaztu behar. Orduan, nik uste ez dela desiragarria normalitate horretara bueltatzea. Baizik eta bilatzea gizarte orekatuago bat, eta orain da momentua gainera, eske ez da katastrofikoa jartzeagatik, baina orain izan dugu COVID-a. Hemendikan urte batzuk aldaketa klimatikoa izan da. Erlojuaia, kronometroa, martxan dago. Orduan, gatazka pilo bat ditugu, eta ikusita mundu mailan zeintzuk diran balioa, nola gailentzen ari dan, balio ekonomiko hori, bizitza, heriotza bilakatzen duen balio horiek, nik uste, krisi ekonomiko hori, edo orain datorren krisi hori, benetan aurre egiteko aukera da, balio sistema aldatzen bada. Eta horretarako, behar duguna da, demokraziaren erradikalizazio bat, bizitza erdigunean jartzea, balio ekonomikoa, eraldatzea eta benetan balio izatea bizitza. Eta gure saretan herria benetan antolatua badago, eta agentzia politikoa badago, eta interlokuzioa badago, nik uste, jendea naiz eta lana ez izan, edo arazo horiek izan, ez da atzean geldituko. Baina horretarako, behar duguna da antolaketa, eta nik uste, ondo erakutsi duela herriak, eta eragile sozialak, eragile ezberdinetako, Amaiderrek aipatzen zituen, agentzia ezberdin horiek, ondo erakutsi dute lanerako grina, laguntzeko grina, eta askotan santzionatuak izan dira sare sozialak. Eta hoi bai da gatazka bat, botere ekonomiko eta publikoen artean, eta herriaren artean. Eta Josunek aipatzen zuena, ez? Sistema publikoak, azken finean, eske erakundeak sistema publikoak dira. Osea, eta gizartea publikoa da. Beraz, bateratu egin beharko ginateke edo gutxienez interlokuziorako edo demokrazia erradikal horretarako bidea ireki. Interesantia pizten ari da, jarraitzaileen artean, aliantza eta askotariko aliantza anitz horien inguruan. Zer egin, nola egin, oso interesgarria da, baino nork egin beharko luke honen pausoa, nola ezagutzen ote duzue horrelako kasurik, Maider berreskuratu zaitugu, ez dakit horri heldu nahi diozun. Ni esateko geratu nahi zena azkenian, bukatuko dut horrekin, eta gero agian beste horrekin jarraituko dut, baina bai, azkenian beharrezkoa zaintza sareak ezinbestean kolektiboak direlako, eta kolektibo ezberdinak gizartea, jendarteko kolektibo ezberdinak lanean jartzen dituelako, eta oso garrantzitsua da kolektibo ezberdina hauek nola zaintzaren transformazio bat, zaintza izan behar duela zeharlerroa, politiken zeharlerroa horregatik ere bildu dira eta lan egin dute hilabete hauetan, eta oso garrantzitsua da interlokutore bezala, instituzio publikoek ez pentsatzea zaintza sare kolektiboa diru laguntzen bitartez laguntzea. Kontua ez da laguntzea diru laguntzen bitartez, edo ez da ere beraien praktikak instituzionalizatzea, ez da beraien praktikak privatizatzea, ez publiko-pribatu sistema batean sartzea, baizik eta publikoak izatea. Interlokutoreak izatea, sare hauek, zaintza kolektibo hauek, baino azken finean publiko izateko helburua dutela. Horretarako dira interlokutoreak azkenean, jendarteko pertsona ezberdinak beraietaz baliatzeko modu ekitatibo batean. Horregatik. Eta bueno, nik uste, jarri diala martxan, edo urtetako eskarmentua praktikan jarri dela sare kolektibo hauekin, eta nik uste, ezingo gehala beraietaz ahaztu,
eta bai jendartean eta bai instituzioek ezin dutela tentsio hori, o ituk esan dut sortu izan dudan momentutan tentsio hori ez gara matzala inora. Baizik eta ikusi behar da, eta elkarrekin lan egin behar da, krisi askotariko momentu batean gaude, eta lankidetza eta kolektiboan lan egitea besterik ez daukagu aurrera egin alizateko. Gogoratzen ari naiz, hau aipatzen ari zaretelarik, justu ere, joan den urteko udako ikastaroetan, aliantzen inguruan, jardun ginela, Emakundek antolatu zuen ikastaro horretan, eta justu ere bertan aipatzen txala, nabarmen, aliantzen beharra, eta aliantzak ehuntzeko ikaspena, zer ikasi behar dugun alde guztietatik, desberdinen arteko aliantzak sortzeko, hibridazio hori gertatzeko, zer ikasi, nola egin, hori ere ikaspen bat izango litzateke, alde guztietatik, aipatzen zenuen bezala, Josebe, oraingoan bat, baina seguruna, beste batzuk ere, etorriko direlako, ez dakigu modu berekoak izango diren, baina nabarmen gelditu da, honek, eraikuntza honek, itoginak lehendik bazituela, eta orain ubidea ere egin zaigula azpitik. Galderak desiente jasotzen ari gara iruditzen baldin bazaizue, horietako batzan justu ere aliantzen inguruan, aipatu dizuet interes handia zegoela, eta interes honen inguruan segitzen dutela. Esate baterako Josebe galdetzen digute eraginguneaz berreskuratzeko nork hartu beharko lukeen lidergoa, dinamizazioaren erantzukizuna, ekimenak aurrera, emaitzak lortzeko, debate desberdinetan gatazka konpondu eta aurrera egiten lagunduko lukela uste duzu, horixe galdetzen dizute, aipatu duzun esperientzia edo, ideia horren, esperientzia horren aritik tira egin duzunean, horixe galdetzen dizute. Esperientziak anitzak dira, orduan nik uste bai eragingune izan liteke berreskuratu daiteken ekimen ban, baina berriro ere nortasun honetan nork egin behar duen edo, horre bazeuden agente batzuk eta momentu honetan nik uste ere agentzia hori errespetatu behar dela, mugimenduek ere ikusi dugu gure burua, pandemia erdian lan egiten baldintza batzuetan gure bizitza ere sostengatu egin behar da. Orduan, nik uste azken finean eragingune izan zen esperientzia bat, baina zaintza saretatik tiratu, adibidez, auzoetan eman den mugimenduetatik tiratu, jendea, kasu askotan, elkartasuna erakutsi du antolaketa hori gabe eta antolaketak sortu egin dira. Gero beharko genuke ikusi nola estrukturatzen dira gauza horiek. Adibidez, udaletxe batzuk sortu dituzte herri mailak. Orduan, sortzen badira adibidez herri mailak gatazkak antolatzeko nun parte hartzea nahiko irekia den eta horretarako behar ditugu parte hartzeko metodologiak eta dinamikak. Azken finean, ehundakako pertsonen asanbladak eta horrelako gauzak ere arazoak sortu ditzazketelako. Orduan, bai horregatik hitz egiten nuen demokraziaren erradikalizazio bat. Orduan, nik uste pertsona honek galdera egiten didan pertsona edo eragile bezala adibidez antolatuak hor eragingunen zeudenak ikusi beharko lukete esperientzia hori martxan berriro jartzeko indarra dagoen, baina ez da beharrezkoa idei hori edo ez sortutako esperientzia hori berpiztea. Agian egin daitekena da esperientzia horren gainean ikasi eta beste esperientzia batzuk sortu. Bai iruditzen zait oso importantea dela, kasu askotan pasatzen zaigu da, ez dakagula genealogia bat, ahaztu egiten zaigu genealogia. Ni mugimendura iristen nintzanean 19 urtekin nintzanean, egin nahi dugu ez dakiz eta esaten ziguten, baina hori egin genuen ez dakiz urtean, eta ez ziguten momentu horretan gaizki hartzen genuen. Baina nik uste bai interesgarria dela transmisio hori. Ez bakarrik ekimena, gehi transmisioa, ze ekintzak egin diran, adibidez, plataformak, abortuaren plataforma pasada bat izan zen. 80. hamarkadan emakumeak ezin zutenean abortatu, mugimendu feminista antolatu zen, eta emakumeak abortatu egiten zuten. Eta orain, esperientzia horiek ere berrikusi daitezke eta martxan jarri daitezke. Nor, nik esango nuke, gu. Osea, ez itxaron norbait esperientzia edo dinamika bat martxa jarri arte. Antolatu gaitezke, taldeak sortu daitezke, eta koordinazio hori bilatu. Orduan,
bai da importantea berriro ere, sujetua nor, ez agentzia. Hasi egiten, hasi biltzen, zeintzuk dira kezka. Nora joan naiteke, talde asko daude martxan, Donostian esate baterako, asamblada feminista ireki bat dago. Joan alda nahi duena. Eta asamblada horrek ere parte hartzen du beste koordinazio batzuetan. Hiri bakoitzan modu ezberdinetan antolatzen dira. Herrietan antolaketa feminista dago, ez bakarrik antolaketa feminista duan. Bilatu daitezke, sare horiek baina berriro ere sujetua nor, egingo digute ez goazen denon artean egitea. Galdera asko daude eta beste batzuk etortzen ari dire, galdetzen ziguten, entzuten ari gara denbora guztian genero ikuspegia txertatu behar da, genero ikuspegia eta ikuspegi feminista gauza bera da, hor usten dizuet, gogoeta egin, hausnarketa egin dezagun, zezuek ez duzu ikusten, jendeak ez du ikusten pantailatik, baina nik ikusten dut, ze Miriam Artola utzi dugu arratsaldearen hasieran hor akta egiten, eta gu hemen egon gara, bero, denetarik ematen eta bera egonda txintxo jasotzen. Bukatu behar dugu berehala eta nahi dut zuek ikustea, nik hemen ikusten dudana, izugarrizko bidea egiten lagunduko digulako. Eskatuko diot erakusteko, gero ere bukaeran ikusteko moduan utziko dugu, baino erakutsi mesedez Miri eta azaldu iguzu zer entzun duzun zuk, zer ikusi duzun eta zer jaso duzun. Hortxe dago, Bai? A ver. Ai, momentu bai. Ikusten ari gara Miri? Erdut lehenengo. Uste baino zailago da dana, hori aurrez aurre hau dira konpontzen dugu. Ya está, a ver, orain. Ikusten da? Bai. Gauza asko esan dituzue. Lehenengo partean, lehenengo partean, diagnostiko hori egin dezutenean, hemen sartu gara, ez? Nolabaiteko virusak, pandemiak emakumeengan izan duen eragina, ez? Osasunean ikusi dugu, lanean eta prekaritatean, etxeko lanetan, zaintza lanetan, esklusioan, eta nolabait indarrez esan dezute, azkenean krisiak aurretik pairatzen genituen genero desberdintasunak areagotu egin dituela, ez? Eta krisi multikausal moduko bat ikustarazti digula. Eta krisi multikausal hori ikustaraztearen aurrean, nolabaiteko bortizkeria espirala, nik hartu dut irudi hau, non pasagaren hasierako partean bortizkeria espiral horrek, eta egoera horrek sakondu duen bortizkeria espiral honek, transformatu nahi izan dugu, edo proposamenak izan dira, nolabaiteko zaintzaren espirala indartzera, bizitza erdigunean jarri. Mila gauza esan dituzue, denak nolabaiteko maila moduko bat sortu da birusaren inguruan, non bizi baldintzak sortzeko bidea jarri behar diren, balio sistemara aldatu behar da, ezinbestekoa da begirada feminista horregotea, eta hortikan gauza konkretuagoa, batetik, mugimendu feminista beraren indarrak, aurre ikusteko gaitasuna, orain izaten zuten transmisio hori egiteko ere gaitasuna, konplizitasunean eta modu eta bide berriak berrikusiz eta gatalkoiek aurrera eginez, mugimenduaren erronka berak, eta horretan ere zoruan, jarri behar diren erronka horiek. Zaintzaren eta orokorrean politika publiko eta pribatuaren arteko fusio hori ere argi azaldu dezute. Hemen lidergoaren inguruan ikuspegi haunitzago bat eman da, emakumeen lidergoa, baina partaidetza egiturak txertatuz, komunikabide eredu berriak proposatuz, eta orain asko entzuten ari zen kolektibotasuna eta aniztasuna
sustatuz, ez? Guzti hori, beste nota gehiago, gauzak egiteko ahalmena izateko espazioak eta politikak sortu behar direla, agentzia esaten zenuten, eta indar askorekin aliantzak, ez? Aliantza anitz horiek egiteko. Baina nola irudi hori, ez? Nolabiteko virus lat gogor honetatik, bortizkeria espiral honetatik non bizitza erdigunean jarriaz, zaintzaren eta bizitza erdian jarriaz espiral hori indartzeko bidea edo izan da. Garbira pasa behar baldin badira oharrak zati handi bat aurreratu digu Miriam Nartolak, bakta bisualak oso erraz kokatzen gaituelako, zuek aipatu dizkigutzuen gaietan, eta hori hortan ez da dudarik asmatu ez ditu egin, baina ikusten duzue bidea noraino eraman gaituen eta zer ikusgarri utzi digun. Gutxienez irakurketa hori eginda eta jendeak eman dizkigun gainerakoekin osatuz joaten da bidean garbira pasa behar direlako askotariko hausnarketak gero proposamen eta eginbide ere agentzia bihurtzeko. Amaitzen joan behar dugu, ordena jarri beharko diogu hone guztiari, baina amaitu aurretik azken ekarpen bana eskatu nahi dizuet hiruroi. Lehentasunak nabarmentzeko zaila da oso, baina denbora agortu egin zaigu iaia, beraz eskatuko nizueke labur-labur aipatu diren guztietatik bat eta bakarra proposatu beharko bazenute zein litzateken. Azkenengo ronda Josune zurekin hasita. Ia mikrofonoa, Josune, bai. Ez dakit. Bueno, bestela, aktibatzen duzun bitartean, joango gara Maiderrengana. Nik aipatuko nuke justo geratu gehan edo hitz egin dugun honen inguruan azkeneko partean, ezta? Zaintza sarea kolektiboak, eta hauek ere ezinbestekoak direla, orain itxututa edo itzalean edo ikustezin geratu dan espazio pribatu horretan eta espazio pribatu horretan gertatzen dana, zaintzak, erlazioak, ez dugu hitz egin ez, baina azkenian konfinamenduan ostean, hainbat txosten badaude, nola erlazioak bortitzak, bai, violentoak edo bortizkeria matxista alde batetik daukagu, baita ere nola dinamikak etxean egotia atera ezin da, nola baita ere dinamika bortitzak sustatzen dituen, baita ere aurren medikalizazioa nola joko dan hemendikan aurrera, aurrek nola eramaten digan, hor gertatzen dana, azkenian dikotomia honek arreta jartzen baldin badugu publikoan, hau da, ekonomia sustertzea eta jartzen baldin badugu arreta adibidez nola antolatuko gea futbol zelaietara juteko eta ez nola antolatuko gea haurtzaindegiak irikitzeko, irailean irikiko dira haurtzaindegiak edo eskolak, nahi deguna. Azkagu zenbat, 3-4 hilabete aurretikan beste bi izan ditugu, 6 hilabete pentsatzeko nola irikiko diran, ez? Hezkuntza sistemako instituzioak, eta ez gea gai izan hori ateratzeko, baina gai aterako dira, uste, esaten, irratian entzun dut, hemendikan 2 astetara agian futbol partidak egingo direla, ez dakite zior edo jende alizango duen, nire iruditzen zait hori pasada bat, eta? Eta noiz arte. Orduan, etxean gertatu dan horri argitasuna eman behar diogu, bai, zelan egin diran, nola bizi izan duten jendia, migranteek nola pasa duten, fokoa jartzea hori, eta fokoa jartzea hori, eta sareen bitartez, zaintza sareen bitartez, transizioa nahi duenak, transizioa edo ibil dezala espazio pribatutik, emakumeo gehatu gehala etxean gehien bat, espazio pribatutik espazio publikora.
bide hori egiteko erramientak behar ditugu. Eta azkenean zaintza sare kolektiboak erramienta bat dira, gehiago ere egongo dira, baina nik uste praktikan jarri da, ondo funtzionatu du, eta krisi honetatik suposatzen da, ateratzen ari gehala, baina badakigu beste krisi espiral batean gaudela, baina izan daiteke, perfekzionatu daiteke, kolektibitatearekin, elkarlanarekin, elkarrizketarekin, instituzioekin bat, perfekzionatu daiteke, eta eman dezake bidea justo, itzalean gertatu den eta espazio pribatuan gertatzen den hori berriz argia emateko, bizigarri izateko eta jasangarritasuna ez dalako bakarrik jasangarritasun ingurugiroko jasangarritasuna, ez beste biaristazo garrantzitsu dauzka, soziala eta ekonomikoa, ez da? Orduan, niretzako erramienta, hasierako erramienta bat da, oso garrantzitsua sare kolektiko hauek jasangarritasun sozial, ekonomiko eta ingurumen jasangarritasunerako bidea egiteko. Josebe, zure gana joango naiz, ez dakit Josune berreskuratzerik izango dugun, saiatzen ari da gaxua, baina zurekin zure gana, hemen da, lortu du, edo ez? Bale, bueno, zuk hitz bat esan dezu, hitz bat edo, labur-labur, nik zerbitzu publikoak, sendoak, indartsuak, ondo finantziatuak, hori azpimarratuko nuke. Osasun arloan, zerbitzu sozialak, arlo soziosanitarioa, egoitzak, aurreskolak, guzti hori. Gero, esango nuke baita ere, zaintza lanak agerian jarri behar direla. Askotan, izkutuan daude, ez dira existitzen, agerian jarri behar dira. Baloreak aldatu egin behar dira. Josebek eta Maiderreke esan dute. Baloreak aldatu egin behar dira. Eta baita ere, eskatuko nuke administrazioak datua jasotzen ditunean, beti, datu horiek segregatuak izan ditzatela, sexua edo hori generoa beti azaldu behar dela, gero ikerketak posible izateko. Eta nire interesgarria iruditzen zait baita ere, guzti hau ez dakit pasatuko den, baina behintzat, denbora pixka bat pasatzen denean eta beste egoera baten da gaudenean, ikertu egin behar da ze gertatu den, nola bizi izan duten jende askok eta emakume askok, zeren pentsatzen dut hor nahiko sorpresa eramango ditugula eta askok uste dugun baino okarrago pasatu dutela. Eta hor neurria jarri behar dira, gauzak zuzentzen eta konpontzen joateko aurrerantzean. Izango dugu gainera, zorionez ala zoritxarrez, ikasitakoa aplikatzeko aukera, batea ala bestea, ondo egin dezakegu ala gaizki, baina gutxienez etorriko zaigu horretara ere jauzi egiteko unea. Josebe, zurekin amaituko dugu azken txanda hau, labur-labur eskatu dizuet, bukatzen denbora agurtu egin zaigulako, baina tira, azken titular hori eskatuko dizuet. Laburra izango naiz, nik esango nuke azpimarratuko nuke balio sistema erabat aldatu egin behar dela, bizitza erdigunean jarri behar dela, eta horrek suposatzen du gure logika bortxatzaile kapitalista patriarkal hori eta arrazista bertan bera utzi behar da, hitz egin dute regularizazioaz, hitz egin dute gauza askotaz, baina nik uste orokorrean balioak aldatzeko momentua dela, bizitza eta zaintza erdigunean jarri, eta denok bizitzeko aukera berdinak ditugula nabarmendu. Eta ez, nik uste insensibilizatu egin garela, eta ohituak gaudela arrazak, azal kolorearen gatik, genero kondizioaren gatik, ikustea badagoela jende bat bizi baldintzak ez dituela. Orduan, nik uste behar dugula gainera gizarte bat, geroz eta gehiago, emakumeak eta gizonak bereizten ez dituena,
eta benetan opresioak ondo irakurtzen dituenak, eta benetan zaintza eta bizitza erdigunean jarri, eta bortxaketaren logika orokor hori bertan bera utzi. Eskerrik asko hiruroi. Aurrez aurre egongo bagina, elkar agurtuko genuke, Josune Oiarbide, Maider Silbeti eta Josebe Iturriotz, hola, banan eta hotzean agurtuko zaituztet, espero dut, laister beste modu batez, egon, elkarrekin egoteko modua izatea, edonola ere gaur egin duzuen aleginarengatik mila esker esanez ere agur esango dizuet. Eskerrik asko orain bai, amaitu behar dugu, baino aurrena azken hitza Itaskun Landaidari eman nahi diot, hortxe egonda adi jasotzen orain arte esandakoa, eta badugu nahikoa lan, Itaskun, garbira pasa behar baditugu, jaso ditugun guztiak, zure hitza. Hori da, Pili, eskerrik asko. Bueno, zikloaren bidez, hasieran esan dudan modun, COVID-19ak berdintasunean duen eraginari buruzko eztabaida eta hausnarketa partekatua sortu nahi genuen. Testu inguru honetan Euskal Herriko mugimendu feministako kideen ikuspegia eta hotzak hobeto ezagutzea ezinbestekoa zen. Mila esker beraz, Josune, Maider eta Josebe zuen ekarpenengatik planteatzen dituzuen proposamenak eta aldarrikapenak hobeto ezagutzeko aukera ezin hobea izan da. Hainbat gai aipatu dituzue, bizitza erdigunean jarri, zaintza, kalitatezko lana, balio aldaketa, egoera zaurgarrienetan daudenak babestu, eta argi geratu da aurrean ditugun erronkei behar den bezala erantzuteko ikuspegi feminista eta genero ikuspegi intersekzionala aplikatzea beharrezkoa dela. Ikuspegi horiek zertatzeak ekarriko duelako neurri handi batean krisi honetatik ateratzeko modua. Makina bat erronka ditugu eta bat nator. Aurpegi ezberdinetako krisi honen aurrean espazio ezberdinetan gauden feministen arteko aliantzak beharrezkoak dira inor atzean ez uzteko. Benetan aberasgarria izan da solasaldia, akta grafikoan ikusi duzuenez oharrazko hartu ditugu gure hausnarketetan zertatzeko, beraz mila esker bihotzez, eskerrik asko baita ere saioa jarraitu duzuen guztioi, eta Pilar, Mirian eta lantalde osoari saioa ahalbidetzeagatik. Mila esker. Eskerrik asko, horixe parte hartu duzuen guztioi, bereziki hortxe egon zareten guztioi, hirugarren saioa izan da gaurkoa, segituko dugu, gogoeta egiteko asko daukagulako, oraingoz ez dizuet iragarriko noiz eta zein izango den gaia aurrengo saioan, horrela emozio pixka bat ere ematen diogu, adi jarraituko dugu zer gertatzen den sareetan horren berri emango dizuegu, gogoeta egiteko oraindik asko falta zaigulako, eta gaurko saioak eman du, ez pentsa, hausnarketarako franko. Utziko zaituztegu, Mirian Artolak landu digun akta bisual hori agerian duzuela, gero ere zabaldu egingo duguna, badakizue ikusgai izango duzuela gaurkoa ere emakunderen gune virtualean, hainbat lagunek esan digute, euskeraz jarraitzeko zailtasunak eta zituztela, edonola ere guztiaren ondorioak jasoko ditugunez, zabaltzeko moduan ere izango da. Nire aldetik esandakoa, mila esker horri zantzaretelako, garbira pasatzeko nahiko lan badugu, eta gogoz egingo dugu zuekin batera hurrengo txandan ere. Mila esker.